batekin jarraituko dugu, baina zuaitzekin jarraituko dugu, baina begiratuko dugu probabilitate osoa eta baiez. Baiesen teorema. Vale, honetarako ikusiko dugu adibide bat, antzeko, bale? Baina kasu honetan esaten diguna da, dado bat eta bi kutsa ditugu. Dadoa bat eta bi ataratzen baldin bada, lehenengo kutsatik ataratzen da. Eta dadoa 3, 4 edo 6, bigarren kutsatik ataratzen da. Vale, orduan egingo duguna da, beteko dugu lehenengo zuaitz. Gero ja ikusiko du ze gauza galdetzen dizkidate. Orduan, bat eta bi ataratzeko probabilitatea nola 6 zenbaki diren, zein izango zen? Ba, bi, 6-ren, ezta? Hau da, bateren. Vale, simplifikatuta. Eta hau zer izango zen? 3, 4 eta 5 eta 6, izango zen. 4 kasu zati 6 totalean, 4 6-ren, simplifikatuta 2-ren. Da hoen ja azten gara. Vale. Bat eta bi ataratzerakoan lehenengo kajatik. Eta 3, 4 eta 5 6 bigarren kajatik. Urdina izatekoa. Bat, bi, 3, 4, 5, 6, zati 10, ez? 6 zati 10, simplifikatuta 3 5. Gero, gorria ataratzerakoa, bat, bi, 3, zer, 10-ren, 3 10-ren. Eta baltzarena izango zen, bat 10-ren. Bat 10-ren. Eta bain, bigarren kajatik, bigarren kajatik, gauza berdina. Gorria, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 10-ren. Beraz, izango zen, simplifikatuta 3 5. Urdina, bat, bi, 10-ren, simplifikatuta, bat 5. Eta baltza izango zen, bat, bi, zati 10-ren. Beraz, simplifikatuta, bat 5. Vale. Joango gara galderak egiten, vale? Birpasatzeko edo bai aurreko bideoan ikusi duguna. Ordan, imaginatu galdetzen didatena. Zein da bat edo bi ataratzeko probabilitatea. Kasu honetan, izango zen, bateren zeiadekot kalkulatuta. Nola zuaitza dekodan egin da, erraza. Galdetzen baldin badidate. Zein da urdina izateko probabilitatea, urdina izateko probabilitatea, bueno, izateko temen, bueno, edo berdea ipiniko, bale? Berdea, urdina. Urdina izateko probabilitatea, jakinda, bai, bat edo bi irten dela. Horrek zer esan nahi dau? Jadakigula, hau irten dela, osake honek ez du eragiten. Orduan, ipintzen gara hemen. Bale, bigarren ekintzen. Eta zenbat izango zen, 3 5. Bale? Gogoratu. Lehenengo ekintza, bigarren ekintza. Bale, imaginatu galdetzen didatela. Zein da urdina eta bat bi ataratzeko probabilitatea. Osake, nun nau honetan, nau hemen, ez dakit zer irtengo dan, bat bi edo 3 4 5 6, orduan zen izango da. Hau, bat biren ataratzerakoa eta urdina ataratzerakoa, osea, adar osoa. Beraz, izango zen, bateren, egiten dut pizka trampa, bider 3 5, eta oin egiten dut formula. Baina gogoratu, formula oso erraza da, zera irakurtzen. Lehenengo zer egiten dut, bat biren ataratzeko probabilitatea. Bat biren ataratzeko probabilitatea. Eta oin biderkatzen dut zer? Biderkatzen dut urdina izatea, jakinda joan nazela emetik, ez? Bat biren izan dela. Hau da, urdina jakinda bat edo bi, irten dara. Bai? Beraz, honek emoten dozta, bat 5. Baina, klaro, onja, azten gara pizka bat, zailtzen gauzak, bale? Zailagoa egiten. Ordan, imaginatu galdetzen didatena, zein izan da urdina izateko probabilitatea. Claro,
zer gertatzen da? Urdina izateko probabilitatea dago hemen eta dago hemen, ez da? Bi hauetan, osake, hau edo hau ataratzerakoan izango zen ezberdin, bai? Orduan egin behar da mix bat, hau da. Izan alda hau, edo, gogoratu, edo da gehiketarekin, ez? Edo izan alda hau, bale? Gogoratzen baldin dago edo eta etaren kontzeptua, bai? Fikatu da. Hau eta hau, edo hau eta hau. Hau da. Bateren eta biderkabra. 3 gehi, zein izango zen, 2 eta 1 2 eta 1. Vale. Honek emoten dozta, 15, 3 gehi 2, 5 hau da, 1. Vale, honi ditzen zaio osoa. Galdetzen didatenean, bigarren ekintzatik, osea, ez? Galdera da, bigarren ekintzan zer gertatzen da, jakin barik, ez? Zer gertatzen ari dan lehenengoan, hau da. Zer gertatzen da, zein da gorria izateko probabilitatea, jakin barik nondik joan garen. Honi deitzen zaio probabilitate osoa. Probabilitate osoa. Eta zelan idazten da formula. Lehen esan dizuan moduan, logikaz. Hau eta hau zelan da. Da, probabilidade. Bat bi ataratzearena, bider probabilidade urdina ataratzearena, jakinda bat bi joten dela, gehi, gehi hau, oingoaz bigarren adarretik. Izango zen, bi, ez dakit leku aukingo da, segundotzuet. Pizkatzekia. Izango zen, bat, izango zen, 3 lau 5 6, 3 lau 5 6 probabilitatea, bider urdina izateko probabilitatea, jakinda, ez? 3 lau 5 6 irten dara. Hau izango zen, formula, probabilitate osoaren formula, eta gukatara dugu logikaz, bai? Eta oin, imaginatu oin galdetzen didatena justu alderantzez, esaten didate. Zein da, bat edo bi ataraketzeko probabilitatea, jakinda urdina izan dela. Hau da, nik badakit, ni hemen nau, beti esaten dut duguna, ni hemen nau, oza, imaginatu lehenengo ekintza ez dut ikusi. Eta badakit hemen nagoela, eta nik badakit datua hemetik deko dela. Oza, urdina izan dela. Eta baina ez dakidana da, ez? Joan dan bat edo bitik, edo 3 lau edo 5 baina galdetzen doztien. Zein da bat eta bitik, ez? Izateko probabilitate. Datua denean bigarren parteko, bigarren ekintzakoa. Eta galdera, da, lehenengo ekintzakoa esaten da, bai ez erabiltzen da. Eta bai ez oso erraza. Zera, behitxo. Bat bi eta urdina, ez da? Baiten dut. Bat bi eta urdina, bai? Hau da. Izango zen, bateren bider 3 5, zati, zein da kasu total guztiak, urdina izatearena. Hau da, lehen irten zaidan datua, bateren, kasu honetan izango zen, 3 5. Beraz, formula zer da? Bat bi ebaki urdina, bai? Zati, formulak ipini behar dira, zein da lehenengo ekintzarena? Bat birena, ez?
Parkatu, zein da bigarren ekintzena, ordinarena, hau, bale? Hau da dakidana. Beraz, hau izango zen, bai ezen teorema.